Zer da Euskaraldia? Barkatu, galdera bat. Zuk badakizu zer da Euskaraldia? Ideari, bez? Eguerdion. Hola, eguerdion. Inaldotzute galdera bat? Bai. Badakizu zer da Euskaraldia? Bueno, gora bera, bai. Nire European, ez danaz. Gure dozue jakin zer dan? Bai. Ba, orduan, egon adi. Euskaraldia, euskaren erabilera areagotzeko helburua duen ekimena da. Nortzuk direz Euskaraldiaren sustatzaileak? Ekimenaren atzean hainbat eta hainbat erakunde daude, hasi Nafarroako gobernua, Eusko Jaurlaritza, Euskaltzalen topagunea eta beste eta hainbat erakunde daude tartean, bai euskarari lotutakoak, direla Emun, Uema, Eluiar eta beste hainbat enpresa ere, baita Fagor adibidez. Non egingo da? Euskaraldia is going to happen all over the Basque Country. Euskaraldia Euskal Herri guztien egingo da.